Ikastea, jakitea eta gauzak berriak ezagutzea. Ez dira bakarrik gaztentzako gauzak, bizitza osoan ikastea ezinbesteko txat jotzen da. Lehendakariaren ustez, behar beharrezkoa handitzeko. Hezkuntza eta lanbidea beti egon dira lotuak, baina inoiz, baino argiago ageri zaigu, hezkuntza eta jakintza direla ekonomiaren eragile nagusiak. Ezagutzari gabe, ezin dugu aurrera egin, eta axioma horrek gizabanakoarentzat balio du, baina baita ere gizarte osoarentzat. Bizitza osorako hezkuntza landu behar dugu, etorkizuneko Euskadi lehiakorra eraikitzeko, eta bide honetan aurrera egiten ari da nire gobernuak. Ekonomiaren estenkadak eta langabeziaren sartakoak etorkizunaren norabideaz galdetzera eraman gaitu. Eta etorkizunaren bidea ezaguera eta hezkuntzaren bidetik dabilela garbi daukagu. Gure ikuspegi berri honetan izan ditugu ordea, bidaideak eta iragarleak, eta hauetariko bat, agian ospetsuena, gaur gurekin izateko ohorea eta soriona daukagu Jacques Delors ari naiz. Lehendakaria Isabel Zela Hezkuntza Unibertsitate eta Ikerketa Sailburua eta Europako Komisioko presidentea izan zena bizialdi osoko ikaskuntzari buruzko nazioarteko hirugarren kongresuaren inaugurazioaren buru izan dira. Kongresua ostiral arte Kursal Jauregian burutuko da.